Eta narrue esan duen erabiltzen, baserritzen eta esan erabiltzen bai, orduen ediek eitzeko behizek eta bustartu teko itxezan. Talantzin bat horretarikoak gero enberzetezan hori, handi atara haiek freskotan erotez etxuna, bestie. Bai, gure deguna horretarikoak hori enberda gero, josi olbaten. Ni gurien bere gondo horretara, josi olbaten, bai, ondo tiretute eta kariemon, ez da itxen uste du. Lehenengo gatzaz dago zu hori, bai gero kariem honberdakoari, zuri emini. Eta ziku dauenien, eitzen zu marke dute edieko lago zabalerakoak, behizik eta guztertu dute jota. Oin dana zoka kaz dira. Lehen horretarekoak azeitze ziren, dana probetxeta zen.